Gutxora bera, hasi negoen dela urte bete bilera batzukin antolatzen beste urte batez topaketa hau. Aurten 8 elkarte juntatu gara, opintza batu gara, egun hontan estropa egiteko. Diala Lizardi bi talde egin ditu, Batasuna talde bat, Aizorratz Beleta beste bat, Txinparta esan estan bien artean talde bat egin dute, Hemendek eta Oarki. Ezkenen 8 bat sortatu diteko eta bintzat lautxan daiteko juntatu da. Jake bi kaletan batea ibiltzeko opzioa dagoen, orduan erabaki genuen bi tanda egitea. Esan genezake berdintasun bat eukitzeko bi batele, bai aurren alde batetik da bestetik da. Bi denbora gehitzen dira, eta denen artean bi denbora hobenak egin dutena, jokatuko dute final bat bi luzetara. Beratik hasi, gora jo, eta hemen enbarkaeran berritze bukatu. Udeta sartzen ganen dena daukeu pike puntu hoi elkarte artekoa, baina ezkenen ez dugu aztu behar hau estropa solidarioa dela, eta gure helburua dela aldan diru gehiena lortzea elkarte batentzako. Aurten izan da Zutani elkartea, Araba etorbidean daude, eta Tolosako famili zein persona behar batzutan daudena, bai janari aldetik, bai rekurso aldetik, saiatzen dira beraien laguntza eskaintzen. Dira voluntario bezala egiten den elkarte bat, ikusi genuen behaiek baita merezi duela gure laguntza ezela, ikusteko jendeak zer lan egiten duten Tolosako beharra dauketen anela alde, eta erabaki genuen elkarte hori izatea. 3. urtez, Lizardi batek eraman zuen garaipena. 2. sailkatua Batasunaren batela izan zen, eta 3. berriz Lizardi 2. Baina garaierik handiena Zutani Tolosa elkarte izan zen, beraien lanean aurrera jarraitzeko lorturiko laguntzagatik. Antolakuntzak deialdi bat luzatzen die parte hartu ez duten elkarteei. Hurrengo urteetan festa honetako parteide izan daitezen.